Atxo maitea. Sandra, baina esan, zer gertatzen da? Kuadriako gatxapa. Zer? Sekulako ez da bai da. Tira. Betikoa ez da? Ez, hau serioa da. Zer gertatu da? Usue. Harritzekoa. Azerre dago. Azerre? Norekin? Kuadrilako batekin. Baina norekin? Ez du izenik esan. Ez du izenik esan? Ez, denak aldetzen ari gara. Usue. Ara, Zer? ez dago nirekin azerre. Nola dakizu? WhatsAppean idatzi du, ez da Sandra. Nor izango da? Mesez. Umeak ematen duzue.